Gaur egungo eredu energetikoak erregai fosiletatik energia berriztagarrietara aldatzen doan eredu bat da. Horrela, Estatu Espainiarreko eta Europako legedia kontutan hartuz, enpresak profesional profil berriak eskatzen ari dira. Testuinguru horretan kokatzen da efizientzia energetiko eta eguzki energia termikoko goi mailako ziklo heziketa. Ziklo honetan zehar, ikasleak eraikin eta industrietako energia instalakuntzak baloratzen, muntatzen eta mantentzen ikasiko dituzte. Beti ere, guzti hauek era eraginkorrean funtziona dezaten bermatuz. Esaterako, hotz zein bero instalakuntzek, argiteria instalakuntzak, klimatizazio instalakuntzak edo eguzki energia termiko zein fotovoltaikozko instalakuntzak. Ziklo honetako beste puntu interesgarri bat ikaslea lan mundutik oso gertu kokatzen den esparru baten murgiltzen dela da. Horrela, klasean planteatutako bai praktika, erronka eta proiektuek ahalbidetzen dute ikasleak etorkizunean ikusiko eta biziko dituen hainbat eta hainbat egoeraren aurrean aurretik bizi izatea. Zikloa burutzen duten ikasleek energia sektorean lan egiteko prestatuak irtengo dira. Esate baterako, eraikinen ziurtapen energetikoetako prozesuetan parte hartzen edo laguntzen, energia kudeatzaile moduan edo instalakuntza teknikari gisa.